Ongi etorriak Do Yourself IoT ikastarako bideotutorial berri batetara. Gaurkoan MQTT protokoloa erabiliz, mezuak bidaltzen eta mezuetara arpidetzen ikasiko dugu. Koxatu bat! MQTT protokoloarekin egingo ditugun bilan garrantzitsuenak publish, publikazioa eta subscribe, arpidetza izango dira. Az gaitezen lehenengo subscribe arpidetza funtzioarekin. Subscribe funtzioak MQTT brokerrean dugun topic batetara arpidetzeko aukera emango digu. Eta handik aurrera, topic horretan ditugun datuak gure esku jarriko dizkigu. Oso egokia da hor zehar izan daitezkeen sentsore sorta luze baten datuak monitorizatzeko. Konstanteki sentsoreei datuak eskatu beharrean, brokerrean topiketara arpidetu eta datu berri bat dugun bakoitzean berehala izango dugu datu hori gurean. Jarraian, MQTT FX softwarearekin Eclipseko IoT broker irekira konektatuko gara. Subscribe baten adibide praktiko bat izan dezazuen. Izan gaitezen Mosquito. Ireki dezagun MQTT FX softwarea eta konektatu gaitezen Eclipseko IoT brokerrera, ezertan hasi aurretik. Broker hau Eclipse Fundazioaren broker publiko bat da, eta oso erabilgarri izango zaigu guk geure broker propioa instalatzen dugun bitartean. Behin Eclipseko brokerrera konektatuta, lehenengo subscribe leihatila irekiko dugu. Ondoren, guk jaso nahi dugun datua pistaratuko duen topikaren izena idatzi beharko dugu. Kasu honetan, etxea barra. Topik generikoaren barruan ditugun datuak aurkitzen saiatuko gara. Jakizue, etxea barra topikean, etxe konkretu bateko gela desberdinetan ditugun sensoreen balioak igota ditugula aldez aurretik Eclipse broker publikoan. Guk subscribe aginduen bitartez, topik horietara arpidetu eta etxe guztiko sensoreen balioak irakurriko ditugu. Goazen ba etxeko egongelako temperatura zein den aurkitzera. Horretarako urrengo topikera arpidetuko naiz. Etxea, barra, egongela, barra, temperatura. Ikus dezakezuen bezala arpidetu bezin pronto temperatura 23 gradukoa dela ikus dezak. Arpidetzak egiterako garaian, karaktere desberdinak erabilditzakegu multzo arpidetzak egiteko. Gure lana erraztuko diguten karaktere hauek aztertuko ditugu orain. Lehenik, gehi ikurra aztertuko dugu. Arpidetzak egiterako garaian, gehi karaktereak topik mailaren barruko topiketara arpidetuko gaitu. Ez ordea, barruragoko mailako azpitaldeetara. Egongela, parra, egongela, gehi, arpidetza egitean, etxea, barra, egongela, parra, mailako topik guztietara arpidetuko gara. Baina ez bere azpimailetako topiketara. Etxea, barra, egongela, barra, temperatura, topikera arpidetuko ginateke, baina, adibidez, etxea, barra, egongela, barra, xaguak, barra, atetxoak, topikera, ez ginateke arpidetuta egongo. Jarraian, almohadila karakterea astelduko dugu. Topikak deitzerako garaian, gehien erabiltzen den karakterea. Arpidetzak egiterako garaian, almohadila idazten dugunean, topik guztietara arpidetuko gaitu. Bai momentuko, baita bere barruko maila guztietako topiketara ere. Aurki ditzagun, adibidez, gure etxeko egongelako temperaturaz aparte, egongelan ditugun sentsore guztien balioak almohadila karakterea erabiliz. Horretarako, etxea, barra, egongela, barra, almohadila topikera arpidetu eta ikusiko dugu egongelaren barruan dauden topik guztietara arpidetu garela. Honekin, etxeko egongelako temperaturaz gain, umedadea, argiaren egoera eta presentzia atzeman ditugu. Aurki ditzagun orain, gure etxeko sentsore guztien datu guztiak.
arpidetu gaitezen horretarako etxea barra almohadilla taldera. Eta honek, etxea barruko topik guztietara arpidetuko gaitu. Honekin, ikusten duzuen bezala, gure etxeko bost espazioetako datuak dituzten topik guztietara arpidetuko gara, eta etxeko sentsore guztien balioak jasoko ditugu. Honekin, edozein topiketara arpidetzeko pausuak ikusi ondoren, koazen orain datu baten argitarapen prozesua ikustera. Datu bat argitaratu nahi den bakoitzean, bi gauza argitaratu behar dira, datua bera eta datua gordeko duen topika. Lehenengoak datuaren balioa izango du, eta bigarrenak datua brokerrean gordeko duen zuzenbidea. Demagun gure mendiko txabolatxoa domotizatu nahi dugula. Eta bertan, sentsorea jarri nahi ditugula. Nola igoko genuke txabolako bainugelako umedaderen datua? Kasu honetan, logikoena, urrengo publish agindua egitea litzateke. Txabola, barra, bainugela, barra, umedadea. Eta bere barnean, umedaderen datua sartu, adibidez, 156. Ondoren, ikus dezakegu nola egiten den arginarapen hau. Pantaila nagusian, topika eta datua idatziko ditugu. Eta publish sakatzen den momentua, datua brokerrean argitaratuko da. Argitarapen hau momentukoa izango da, eta datua berehala ezabatu egingo da brokerretik. Datu hori etorkizunean mantendu nahi izanez gero, retain funtzioa ahalbidetu behar da. Funtzio hau ahalbidetua dagoen guztietan, topika nahiz datua brokerrean mantenduko dira. Ariketa, topik berdinean beste daturen bat argitaratu arte. Argitaratu ditzagun orain, gure txabolako bainugela eta gelako umedade eta temperatura balioak. Argitarapen hauek retain funtzioa aktibatuta egingo ditugu. Orain, argitaratu berri ditugu, topik hoien datuak jasoko ditugu txabola kanalera arpidetuta. Horretarako, txabola kanalean arpidetza osoa egingo dugu. Txabola, barra, almohadilla. Emaitza ikusita, argi geratu zaigu gure argitarapen arpidetza egiteko prozesua. Ezinbestekoa da datuak argitaratzerakoan, topiken zuhaitz egoki bat egitea. Bestela, ez dago egoki arpidetzeko formarik. Orain, pentsatu ezazue, etxe oso batean dituzuen datuak gordetzeko erabiliko zenuketen jerarkia zuhaitza. Eta horren arabera, sortu ezazue topik sorta oso bat, non etxeko espazioak, nahiz datu motak, temperatura, umedadea, argia, kontsumoak, presentziak, ultravioleta, isladatuta azalduko dira. Honekin, MQTT komunikazioa gaia amaitutat emango dugu. Saiatu, publish eta subscribe funtzioekin, mugikorrean nahiz zuen PC-etan jolasten. Ikusiko gara!